Kaixo! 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 Ongi etorriak Askatasuna Institutoko hau podcastera, eskidetza eta askatasuna uinetan zabaltzeko zona librera. Podcast honetan hainbat gaiei buruz hitz egingo dugu. Espero dugu asko gustatzea. Hasteko prest? Gaurko kapituloan, sexu heziketa. Kaixo, ongi etorriak berriro gure podcastera. Gu, Oier, June, Inigo eta Maialen gara, eta gaur pilpilean dagoen gai bati buruz hitz egingo dugu. Gai hori da, sexu heziketa. Bai, hala da. Zehazki, komunikabidetako iritzi artikuletan oinarrituko gara, hain korapilatsua den gai hau jorratzeko. Bueno, niri lehenik gustatuko litzaidake eskoletan sexu hezkuntzari buruz hitz egiten duen iritzi artikulu bat komentatzea. Izan ere, bere gai nagusia sexu heziketa hezkuntza arloan funtsezkoa dela aurkeztea da, eta gu, ikasle gisa, ezin hobe ezagutzen dugu sexu heziketaren edukiak ez direla oso ugariak gure eskola eta institutuetan. Guztiz ados nago, eta honen ondorioak eragin handia dute guregan. Izan ere, ikasleek sexualitateari buruz duten jakimina hasitu nahian internetera jotzen dute, eta bertan pornografia topatzen dute. Bai, eta pornografiak sexualitateari buruzko informazioa desitxuratua ematen du. Errealitatearekin zerikusirik ez duena eta zientzian edo etikan oinarririk ez duena. Segurunik, zuek ere entzun duzue azken urteetan praktika sexual desegokiak eta arriskutsuak areagotu direla gazten artean. Sexu transmisioko infekzioak edo nahigabeko haurdunaldiak. Babes metodo egokiak ez erabiltzeagatik. Baita jarrera sexistak eta matxistak ere. Hala da, honek egia esan da niri kezka handia sortzen dit, eta zuei? Bai, noski. Ni ere bai, horretarako ezinbestekoa da sexu heziketa lantzea. Hori da, sexu heziketaren helburua da, hain zuzen ere, jarrera hauekin amaitzea, gazteriaren artean osasuna eta segurtasuna bermatzeko. Horrela, gazteok sexu harremanez gozatzeko aukera izango dugu. Orduan, argi dugu guztiok sexu heziketa eskoletan derrigorrezkoa izan beharko lukeela, ezta? Bai. Noski, ikastetxeak izaten baitira ikaslei sexualitateari buruzko informazioa emateko tokirik egokienak. Baina horretarako, irakasleek aurretik prestakuntza bat jaso behar dute, batez ere aditu laguntzari esker. Bai, eta ezin dugu ahaztu funtsezkoa dela etxetan ere gaitabu honetaz hitz egitea, guraso eta seme-alaben arteko konfidantza handitzeko. Gauza da, sexualitateari buruz hitz egiteak deserosotasuna eragiten duela. Mitoz inguratuta dagoen gaia baita. Horretarako da, hain zuzen ere, hain garrantzitsua eskoletan sexualitatea lantzea, etxetan ez ikasitako edukiak eskoletan barneratzeko. Bai, egia da, baina niri gustatuko litzaidake azpimarratzea, eskolan sexualitateari buruzko informazioa ematean, gizakien arteko harreman aniztasuna kontuan hartu behar dela. Hau da, orientazio sexual eta familia antolakuntza modu ezberdinez hitz egitea, ez baitago gure artean erlazionatzeko bakarrik modu bat. Bai, hori oso garrantzitsua da sozialki tabu gehiago apurtzeko. Dirudienez, sexu hezkuntzari buruzko kezkak edo eztabaidak ez dira bakarrik Euskal Herriko gauza. Adibideak nonahi aurki ditzazkegu, eta zeinbat herrialdeetan sexu heziketak funtsezko papera bai betetzen du. Honen adibidea, Suedia da. Bai, egia da. Nik argialdizkarian aurkitutako iritzi artikulu batek honi buruz hitz egiten zuen, oso interesgarria. Ba, nik ez dut irakurri, zer esaten du bada? Bere izenburuak oso argi deskibatzen duen bezala, zakila eta lua ez dira tabuak Suediako haurren sexu heziketan. Antza denez, Suediako telebista publikoak 3 eta 6 urte bitarteko umeei zuzendutako saio batek sexu organoez modu naturalean hitz egiten du. Orokorrean, gurasoen aldetik harrera ona izan dute marrazki bizinuetako bideo dibertigarri hauek. Eta ez harritzekoa, izan ere, sexu heziketak leku garrantzitsua okupatzen du gizarte suediarrean. Ikastetxeetan derrigorrezko ikasgaia izan da 1956 urtetik, eta adin txikitik hasten dira lantzen eskolan, eta institutura arte ematen dute. Gainera, sexu heziketa hainbat ikasgaitan dute txertatuta, ez soilik biologia edo anatomian adibidez. Suedia
adibide moduan hartu beharko genuke. Hemen ordea, sexu heziketari ordu kopuru txikia eskaintzen zaio, eta edukiak oso eskazak dira, gaixotasunetan edo prebentzioan soilik oinarrituta. Horregatik, nik uste dut gaixotasunetan edo tratu txarren prebentzioan oinarritzen bada, sexuaren inguruko mezu ezkorra helarazten zaiela haur eta gazteei, arriskutsua dela eta kontuz ibiltzeko. Bai, sexualitateari buruzko klaseak askoz ere zabalagoak izan behar dira. Emozioak, familia eta gorputz-aniztasuna, autoestimoa eta bar ere lantzen dituztenak. Begira, eta Oierrek esan duenarekin lotuta, lehen Argia aldizkarian elkarrizketa bat irakurri dut. Bertan, Naia Rojo psikologo eta sexologian espezializatua dagoena, esaten du beraren ustez sexu heziketa denbora gutxi ematen dela klasean. 4-10 ordu urtean ematen dela bakarrik, eta ez dela aski. Gainera, txiki-txikitatik eman behar den, gai bat dela. Zuek ados zaudete berak esandakoarekin? Ni pertsonalki guztiz ados nago. Sexualitatea bere osotasunean landu beharreko ikasgaia da, bai eta adin txikitik ere. Ba, nik hala pentsatzen dut ere. Honekin, arazoa da oso kritikatua izaten dela ume txikiei sexualitateari buruz hitz egitea. Askoren ustez desegokia delako. Guraso asko beldur dira beren seme-alabak adin goiztiarrean hasiko dituzten sexu harremanak. Ikasgelan entzuten dutelako, baina hau ez da horrela. Adin txikietan, sexu hezkuntzak bere gorputza eta emozioak ulertzen eta mugak ezartzen laguntzen die. Bai, arrazoi osoa duzu. Iñigok esandakoaren harira, Mikel Oribe sexologoak Argia aldizkarian argitaratutako elkarrizketa berean, esaten du arazoa dela gurasoen begiradarekin epaitzen dugula umeen sexualitatea. Eta horrek ez du ezankaz bururik. Azken finean, haien gorputzak deskubritzen ari dira, norberarena eta bestearena, modu natural batean. Nire ustez, gurasoen beldurek maiz zaitzen dute sexualitatea hezkuntza esparruetan lantzea. Izan ere, gurasoek jakin behar dute umeen jakinmin sexuala naturala dela. Gainera, sexua gure gorputzaren eta bizi zikloaren parte da. Arrazoi osoa duzu. Ikasgaietan giza digestioari edo arnazketari buruz hitz egiten dugun bezala, ugal aparatuari buruz ere hitz egin beharko genuke. Bai, Iñigo, baina ezaztu sexu heziketa ugal aparatutik haratago doala. Sexualitatea da nola bizi zaren emakume izate horretan, gizon izate horretan eta nola jartzen zaren harremanetan horren ondorioz zure buruarekin eta gainerakoekin. Beraz, jaiotzetik hilarte esparru guztietan landu daiteken zerbait da. Bueno, hau esan da, iritsi zaigu momentua saio honi amaiera emateko. Nik nire partetik asko ikasi dut hain ez ezaguna den gai honi buruz. Eta zuek? Bai, niri arreta deitu dit sexu heziketak Suedian duen garrantzia handia. Nik pertsonalki ikasi dut sexu heziketa uste baino ikasgai zabalagoa dela, eta ugal organoetatik baino haratago doala. Bueno, argi dago guk asko ikasi dugula. Zuek ere ikasi duzue? Espero dugu baietz. Hau da, mila esker hemen egoteagatik eta zuen arretarengatik. Eskerrik asko eta hurrengo kapitulora arte.